Bizitza osorako diesel auto bat gidatu, ala beti patenete elektrikoan ibili. Patinete elektrikoa. Vale. Etorkizuneko mugikortasuna guztiz elektrikoa izatea, ala gubiok milioidunak izatea. Bueno, ni egin dezakegu guk dirua irazi eta esango nuen guztiz mugikortasuna elektrikoa eukitea, uste dut danantzat laguntzea izango dala, osea que Benetan endika. bai. Venga, Dirua berriz egingo dizut, badaukagu. bale? Itxoin, berriz egingo dizut. Etorkizuneko mugikortasuna guztiz elektriko izatea, ala gubiok milioidunak izatea. Mugintasun elektrikoa, bai. Joder, endikate. Benetan. Venga, vale, hurrengoak ingoaz. Auto hegalariak lehenengo ikustea, edo itsasontzi elektriko guztiak lehenago funtzionatzea. Ba, izango da itxasuntziak lehenago gertatuko dana. Ostia, baino auto hegalariak guapo daude. Badauz, gaur egun badauz, adidez Dubaien atera zituzten polizia aldetik, dron batzuk pertsona bat egin zuten anuntzia eta dauz frogak egiten. Hori badau gaur egun. Ez da auto normal baten moduan, ez da Regreso al Futuro ezagutzen dugun moduan, Bai. baina badau hori.